transmitirles su agradecimiento por el esfuerzo realizado. Are gehiago, David eta Goliaten arteko talka. Itzen dago egunero biharra ilusio gehiaz juti eta pentsati barriro intentau bidogule eurei postasunek emoten jarraitzen. Globulo gorriak ordea biderkatu egin dira eta haze nolako marka. Baina Euskal Errepublikak edo Euskal Errepublikek izango badute bere selekzioa, Jagoba Arrasate da geure marka. Sentsazio bisek, pena hori, negarra azken baten emozio asko kontenidu dugu azkenengo egunetan eta azken baten momentu baten puskatu emizu eta jente guzti ikusioten inor eta ezin eurei kopi eskaini hor pixkate bera indotez, baina aldi berin zatezun mogun arro bebai ez, arro taldiaz, arro afizioiaz, uste dute jokalariek parte hundi bat indabela, afizioiek demostratu dela azte bukaera osun txapeldunek dizela eta hau da bidi ez, gaur momentu gogorra da, baina harri bat gehi epini dugu pauso horretan. Eskertzen dugu pilo bat, euren laguntasune, gure bisotza eurek izan di, bisotz gorri-gorrixe gainera, bai amengu, bai Iruñan dagoen jente guzti eta eurekin batera indartzua bega eta eskerrak emon besterik gabe ez. Eta bai, gola indugu lehenengo minutun, lehenengo minutun, jaso dugu, eta normalista momentuko honena final bat azteko ez, baina taldi demostratu bat ez bestala errenditzen eta beti dukela puntu bat geisha eta demostratu hor talde oso baten kontra edo onenetako baten kontra gai dela borrokatzeko. Esaten duz mogun arrexek ipintzen goiez, pausuk emoten goiez, gorutze itxeko ez, egixe da ez dakigule margen hori zenbateko izango da, gero eta gatxago dela pauso hori emoti, baina jarraitzuko du lanin eta gaurko bindarrasko emoten dozku, golako afezio eukitxik, itzen dago egunero biharra ilusio gehiaz juti eta pentsati barriro intentau bidogule eurei postasunek emoten jarraitzeko. Ez da erreza beste pauso bat emoti ez, ez dakit galdurra ikutu dugun edo ez, baina demostro dugu Real Madridin kontra lehiatzeko gai gazelat horrek nahi dauzan, ez gauzela hain urrinin ez, lanen bidogu, plantillan edo fitxaketetan asmatu bidogu beste pauso hori emoteko, jokalaririk onenak mantendu bidoguz, eta gero gunerokotasunin, gu entrenatzaileope beste bueltat emoten junbigat aldiei, egunetik eguna lehiakorrago eta bizeteko. Ziur gaude, EH Bilduk, Sevilla alde horretan jarritako spot publizitario horrek baina kalte edo min gehiago ingo zila bat, baina gehiagori, Jagoba Arrasate handia Euskara Garbian, bertan, Kartujan bertan, kopako finalaren ostean, lasai asko eta ofizialki aritu zelako Osasunako entrenatzailea eta egun handi horretako protagonista nagusietakoa gertatutakoa azaltzen, eta aurrera begira ere, zaletu gorritxoei eta oroar nafar guztiei zor dietena balioan jartzen. Edo nola ere, aizue, Osasunak Espainiako kopako finalean izandako erronka handi hori, David eta Goliaten arteko borroka handi hori askoren ahotan izan da, eta baita sare sozial edabide, mundu mailako edabide askok egin baitiote oihartzuna Osasunak egindako lorpenari izan ere, halako kopak irabazten profesionala den korporazio handi baten aurrean jokatu zuen asteburu honetan Sevillan Osasunak. Gauzak honela, provokazioak ez ziren falta izan, eta Vinicius jokalariaren provokazio eta Real Madrilen estilo arroputz horren aurrean, milaka zaletu Sevillan kantari eta izue, giro honean. Ainara Arratibel, Sevillak badu kolore berezia, esan genezake, gorritxoa kasu honetan, galduarren asko mandio kopak Osasunari, denboraldi honaren isla, kirol ikuspegitik baina haratago, sozialki ere izugarrizko gertakizuna izan da, bertan izan zara zu gainera, Ainara, sentimendu nagusiak pena eta harrotasuna, ezta?
Ipena alde batetik, Osasunak ezin izan zuelako garaipena lortu, baina harrotasuna handia batez ere bai taldeak edo talde gorritxoak zelaian erakutsi zuenagatik, eta beste alde batetik zaleek emandako jarrera edo erakutsitako jarrera eredugarriagatik. Denboraldiaren isla baina gehiago izango da, eta Kartujako lorpen horrek oraindik ere segide izango du, Ainara, ezta? Bai, alde batetik Osasuna bete-betean dago sartuta Europarako sailkatzeko borroka horretan, berez, azken 5 jardunaldiak falta dira, eta hor, bi arerio zuzenen kontra jokatu behar du, alde batetik Atletiken kontra, eta bestetik Gironaren kontra, eta lehengoan prentsaurreko amaieran Jagoba Arrasatek berak esaten zuen, egun hortan etzela beste zertan pentsatzeko momentua, baino bihartik aurrera hasiko direla, ezta? Asteburuko partidan pentsatzen, eta hori irabaziko balute, borroka horretan bete-betean sartuta jarraituko luketela. Eta gainera, larun batean finala jokatu izanak, albidetzen dio datorren urtarrilean Saudi Arabian jokatuko duen Espainiako Superkopan parte hartzeko, ez? Beste aukera bat, handienen aurka lehiatzeko, titulu bat irabazteko borroka horretan jarraitzeko, eta nik zutabean nioen bezala, halako finalak irabazteko ez da eskarmentua ere behar izaten da, ez? Halako egunak nola kudeatu eta halako egunak nola bizi jakiteko, ez? Osasunak larun batean oso ondo egin zuen, galdu arren, baina ez ezagun astu bigarren finala zuela, ez? Eta Real Madridek 20. tituloa irabazi zuela, ez? Orduan, Osasunak eskanaka azten dijoa, eta zergatik ez urrun urtean Superkopako final batekin ametxe egin. David eta Goliaten arteko borroka zirudien, gainera Real Madrid zerbaitetan abila eta horretara milioi asko inbertituta horretara dedikatzen den enpresa handi bat da, halako korporazio handi baten aurrean Jagoba Arrasatek eraiki duen proiektua, ez berak bakarrik, Bittor Alkizara aipatu dezakegu, proiektu esan dezagun herritarrago, xume, baina nortasun handiko horrek lortutakoa New York Timesen bertan ere ikusi ahal izan dugu, genetika nafarraz ere hitz egiten dute. Hori da, nik uste, Osasunaren guk biharko egunkarian argitaratuko dugu, ez? Mugarri bat jarri dugu eta da, Sabadellen salbazioa lortu zuenean, ez? Hortik Osasunak gora egin du, batez ere Jagoba Arrasate taldera iritsi zenetik, eta junda pausoz pauso, ez? Proiektu sendo bat eraikitzen, ez du erresa izan, ze gora bera ibili da, ez beti salbazioaren muga hortan, baina ja lortu du nik uste dut proiektu egonkor bat, batez ere garbi izan da zer nahi duen, etxeko jokalariekin, zutabean nioen, ez? Aimar Oroz eta Jon Moncayola izan direla, hor lekoa izan dutenak, ahaztu gabe, denbora gehiago daramatena, Unai Garzia bat, David Garzia bat, baina atzetik ere badatoz, ez? Iker Muñoz, Iker Benito, eta nik uste horrek Osasunari asko emango diola, ez? Arrobi sendo bat izatea, azken finean ezin du lehiatu handi hoiekin fitxaketetan, arrobian jarri behar du indarra, eta gero, jokalari tantaka, jokalari txukun batzu fitxatu, hauten Ruben Peña edo Moi Gomezekin egin duen bezala, hor da Gutximea, Bila, Budimir, eta Bizkarrezur oso sendo bat eraiki du, eta nik uste dut, hau ez dela izango Osasunak euskal futbolari emango dion poz bakarra epe motzera. Atxikimendu maila itzela lortu du gainera Jagoba Arrasatek, fenomeno itzela izan da. Deigarria, besteak beste, gainerako euskal taldek ere, elkartasun mezuak, zorion mezuak. Zerbait aldatu da, Jagoba Arrasate bera ere izan note daiteke, etorkizuneko, ez dakit, euskal selekzio, Euskal Errepubliketako selekzioko entrenatzaile, selekzionatzaile. Ze puntutara egin du gora Jagoba Arrasatek? Nik uste asko egin duela, ez? Erakusten ari da zertarako gai den, oso langilea da, gauzak oso argi ditu, humiltasunetik egiten du lan, eta nik uste badela figura bat, izan talde bateko edo izan bestekoa, atxikimendu bat sortzen duena, ez? Eta zuk esan dezu ez, beste euskal taldeen atxikimendua, ikusi egin dituen ere Sevillan, bai Atletiken edo Realaren elastikoak, Iruñan bertan lankide batek esatezian
ikusi zituela ere Realaren kamisetak eta uste dut hori polita dela, ezta? Ikustea txikimendu hori eta Iago Arrasate bai dela figura bat hori guztia islatzen duena, ez? Ahaztu gabe eta ez dela bakarrik ondo erortzen den pertsona bat, baizik eta oso langilea eta teknikoki eta taktikoki asko dakiena eta asko eman diona taldeari, ez? Larun batean partidua ikusi izan oso ondo prestatuta zuela, jokalariak kokatzerako garaian, nahi izan zuen hegalak ondo itxi, eta nik uste dut, eta gero lortu zuen bigarren minutuan gola jasoarren taldea oso bizirik mantentzea, eta bigarren zatian batez ere, Real Madridek bigarren gola sartu zuen arte, Osasuna asko zobe izan zela. Kartujatik itzuleran, lehen harrera, deigarri izan da, noain zenbat guardia zibil ikusi ditugun Osasunako jokalariak ateratzen ari zirela, badirudi segurtasun neurri bereziak hartu nahi izan dituzela, eta fotoan behintzat protagonista izan, edonola ere, gaur harrera eguna, Jagoba Arrasatek eta jokalariek akaso, pena, tristura, lehen emozio horietatik, harrotasun puntu hori berreskuratzeko eguna dute gaur. Nik uste egunak pasala konturatuko direla, ez, zer lortu duten, eta batez ere, ze bizi izan den Sevillan, ez, izugarria izan da, aipatu zuzen batzalez, Sevillakoa ikaragarria izan da, ez, eta nik adin guztietako zalekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta ni batez ere geratzen naiz helduek esaten zigutenarekin, ez. Beraiei gehien hunkitzen ziena, etzela finala galdu irabazi, finala bera baizik eta hainbeste Osasuna zale bertan edukitzen, ez? Izugarria zela eta nik uste horrek balio dula Osasuna zale gehiago erakartzeko, gaztetxoen artean afizio handiagotzeko, eta hori izango dela benetan geratuko den balioa, ez? Final honetatik. Izan duten jarrera eredugarria, izugarria izan da, ze ondo, ze giro honean ospatu den dena, egin den dena, eta batez ere nik uste Osasunak berak atera zuen ohar batez, eskertu zalei, ze jarrera izan duten, eta nik hori batez ere nabarmendu nahiko nuke, ez? Real Madrideko zalek izan zituzten liskarrak eta poliziarekin, Osasunaren kasuan etzen liskar bat bera ere egon, oso giro jatorra, familiak, helduak, gazteak, denak elkarrekin, eta nik uste hau balioko diola Osasunari oraindik eta zale gehiago erakartzeko, marka bezala oraindik aipatu zu New York Timesen lekua izan duela, ez, marka bezala sendotzeko eta klubaren hazkundean handitzen segitzeko, ez, klubaren hazkunde horri segida emateko. Balio aurrerakoien simbolo bilakatu da behintzat egunotan, Osasunaren futbol kluba gizonezkoen kasu honetan, baina egia da, balio aurrerakoi horien baitan emakumezkoen arrobia ere pixkanaka sendotzen ari direla. Beraz, honekin geratuko gara, Ainara Arratibel eskerrik asko gaur geurean izateagatik, tartu bat hartzagatik, laster artean jarrituko eta kontu honi segida ematen. Ikusi besterik ez, Osasunaren loraldia da urrezko garaiaren kapitulu handi baten atarian gaudela. Eta emakumeen aipatu duzu eta larun batean, asteburuan, emakumeen taldeak ilotzeko aukera dauka lehenengo mailara, beraz, Osasuna momentu honean dago. Ederki Ainara, beste bat arte. Bai, aio. Osasuna, beti jotake, guazen gorriak garaipenerate. Lo. Osasuna! Bigarren mailako zulotik kopako finalera. Aupa Osasuna! Aupa Osasuna!
yo hago esto, estoy haciendo daño, estoy revictimizando. Y seguramente desde esa reflexión, pues partiendo de esa reflexión, pues haríamos las cosas de otra manera. Etari kritika egiteko gaitasunari buruz hitz egin du beste behin ere Aintzan Zenarrok Gogora Institutuko zuzendariak, baina beste titular edo lerroburu bat badugu, edo beste bi, igandetan ere lan egiten dutela Gogora Institutukoek, eta hirugarren titularra, momentuz behintzat, orain hobi komunetan ere Gogora Institutua bera dela ikerketa hori eta kasik induzketa lan hori egiten duena, eta ez Arantzadi elkarteak. Badu zer pentsatua lerroburu honek, edonola ere gogora ekarriko dugu, hitza balioan jarrita beste behin ere, akaso Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan dela Arantzadirekin alako tirabira, ze pentsa egunotan hainbeste hitz egin dugun Sevillara joan ezkero, begira bertako Kolumbarioan Arantzadi zientzia elkarteak egindakoan nola eskertzen duten, baita Sevillan ere. Argiz, herritarren erdiek uste dute osasun publikoak baliabide eskasak dituela. Horri gehi diezaiogun asteburunetan Tolosaldean kalera atera diren 2000 lagunek eskatutakoa. Argi, ze bertan ez dute berez osasun zerbitzu publikoa eta Osakidetzaren desmantelamendua tarteko desmantelazioarekin oraindik gehiago okertu egin da. Orain ja ez da bigarren mailakoa, baizik eta hirugarren mailako. Kaltetutako hiritarrak direla Tolosaldean bizi direnak, eta beraz, hori bera eskatzen asteburu honetan kalera ateratzea erabaki dute. Manifestazioa jendetsua izan da, baina oro har gaur esate baterako Berriako edizio digitalen irakurri dezakegun moduan, dagoeneko kezka erabat zabala da, beraz Tolosaldeko kasuaz harago, hauteskunde garaian erdigunean jartzen ari den gaia, osasun zerbitzu publikoena da. Osakidetza eta osasun zerbitzuen auzian agerikoa da, kezka hiritarren artean, eta etxe bizitzarena da, hain zuzen ere, beste auzi garrantzitsua, hauteskunde kanpaina honetan erdigunean dagoena. Asteburu honetan bertan ere, Sánchez presidenteak ere neurri berriak iragarritu hain zuzen ere. Eta gaur datu zehatzak izan ere, 10 hiritarretatik 8 behintzat, uste dute alokairuaren prezioa erregulatu egin beharra dagoela, beraz, adostasuna gero eta zabalagoa da, dagoeneko disparatuta dagoen merkatu honetan zenbait neurri hartzekoa. Ez da aztekoa, Madrilen adostasuna ere lortu dutela Eskerra Republikanak, EH Bilduk edota Alderdi Sozialistak, eta horren aurrean Eusko Alderdi Jeltzaleak bestelako posizioa markatu nahi izan duela, eta hauteskunde kanpaina honetan hain zuzen ere, hau hizpide izan dugula eta segiko dugula izaten. Txilera guaz ikusi ahal izan zuen moduan, Kontseilu Konstituzio gilea osatzeko hauteskundetan eskuin muturra atera baita garaile. Informazio gehiago Berriak. Ellos mismos también están sorprendidos por...
Relevar la alta participación ciudadana, una jornada democrática ejemplar. Oso pozik nago, baino ez da bukaera. Ikusgarriak dira horiek, badakizue laster izango dugula geurean Maria Intxaustegi kapitaina, nabigatzailea eta itsas arkeologoa. Egunotan Pasaiako badian aurkitutako galeoiaren indusketa lanetan zerikusia izan du, bera aurpekari profesionalare badelako, baina ozeano guztiak gurutzatzeko amets hori betetzen ari den honetan kolpez kolpeko platoan izango dugu. Asteazken honetan primizian. Antartidara ginen eta utzi genuen mundua Txinako birus baten historio batekin. Izan ere, garai berriek erreferente berriak behar dituzte eta Maria Intxaustegi donostiarra geurean izango dugu noski baietz, ozeano zabaletako abenturak hemen kontatzeko ez galdu. Asteazken larunbat igande, baina asteko eta baina asteazken gauan gaueko 10 hemen izango duzue. Naroa Iturrik gidatutako kolpez kolpe berezian Maria Intxaustegi kapitaina. I don't remember a single moment of tenderness with my mother, never. Ainara bera iruindarraren Polaris lanak saria jaso du eta izue, zer nolako garaia daramagun Euskal Emakume zinemagileen aitortza bata bestaren atzeti dugulako lerroburuetan, eta gu, pozik noski baietz Nafarrain batek sariak izan dituzte aurretik, baina orain honetan Polaris dugu albistean. The idea that a 1.60 m woman can be a captain and good at it. Generally at this time we have like northeasterly winds. We will have to find a good compromise. But if we go in rough conditions, we could get stuck for 2 weeks. Comment ça? Allô? Ouais, tout va bien? Ah ben là ça va mieux qu'hier. Hein? Je me rendais pas compte que j'avais une beauté comme ça dans moi. Tu sais qu'à Valtier, je pleurais. De quoi? Elle va se retrouver pas de père, pas de... Et alors? C'est pas la première, c'est pas la dernière. Il y a maman, il y a tata, et c'est déjà solide, Leïla. Ok? Tu m'entends ou pas? I want my sister to change the destiny of the Mokenash, the cycle of this family. If we break the cycle for one generation, we're gonna be the reference.
Eta kultur agendari tarte eginez, Euskal Herrian bertan izango da emakume musikari ezagunik eta kasu honetan, Totem aretoan, Iruña herrian, hauxe gaur sare sozialetatik etorretako proposamena. Eta musika talari amaiera emateko orain bai, Hard Ons talde ezaguna Donosti aldean izango dela bihar bertan, eta guk zergatik ikarriko ote genuen aizue, begira zen olako afitxa zabaldu duten sare sozialetan, eta esango duzue, herrialde katalanak munduan aski ezagunagoak akaso Katalunia bezala aitortuta, ikusten duzu oraingo honetan, Euskal Herria bai, Katalunia ez, baina aizue, urratsi txiki bat ere bada, ezta? Tira, Donostia ez da Spain, eta gu horrekin geratu duta, bagoaz, badakizue, hemen izango gaituzuela egunero, kolpez kolpe albistegi azido honetan, profesionala eta fidagarria hori bai, beti ere, eta nahi eran aurkituko gaituzue sare sozialetan noski baietz, badakizue, hemen izango gaituzuela, astelenetik ostiralera egunero, hemen kolpez kolpe.